Ikusentzuleok, egun on guzti eta ongi etorriak izan zaiteztela Ziaboga saiora. Ziaboga bai, 180 graduko bira, baita guk dakarkizu egun proposamena. Estimuluz gainezka bizi ditugun garaiotan, helburu komunikatiboei buelta erdia eman eta txikitik informatu nahi zaituztegu. Gertutik eta gertukotik, norbanakoen burujabetzaz sortzen diren saren ahotsa izan ebeitu saioak. Dimentsio handiko agertoki, albiste, problematika eta gaiak albo batera utziaz. Eta hori guztia nola? Aktualitatea landuz, profesionalengana zen profesionala izaterik ez dutenengana joz, baina batez ere, foku mediatikotik algoritmoaren aurkako norantzkoan arraunean dabiltzanak gurera ekarriz. Plazerra duzue, zuek ere Ziaboga hartzera gonbidatzen zaituztegu. Astera goaz. Segidan jorratuko dugun aktualitateari gainbegiratu bat emanaz. Ubezinemak itxi berri ditu 2026ko ediziorako lanak aurkezteko epeak. Urtarrilaren 21-tik 23 bitartean izango da 2026ko edizio hau, eta ohiko legez, Aretxabaletako ikusentzunezko komunikazioko ikasleak izango dira honen antolatzaileak. Aurreratu dutenez gainera, ideiene aretoa ere aurten erabileran sartuko da, eta bertara joko dugu, saioak aurrera egin ala, bertatikan zuzeneko konexio bat burutzeko. Euskoare izpide da Gipuzkoako zenbait udalerritan. Ipar Euskal Herriko hainbat herritan indarrean den euskal moneta propioa da euskoa, eta besteak beste tokian tokiko kontsumoa sustatu eta ekonomia indartzea, espekulazio finantzarioa saihestea eta merkataritza dinamizatu eta azkartzea ditu xede. Ezaguez. Aramaion ere izango gara. Izan ere, denboran atzera egin eta apirilaren 28an izan zen hitzaraldi orokorrera joko dugu. Gogoratuko duzue, bertan nola Iberiar Penintsulako hainbat lurralde eta Iberiar Penintsulaz kanpoko zenbait lurraldetan ere kaosera batean murgildu ginen, baina Aramaion 20 minutuz besterik ez zuen iraun kaosark. Bertan dugu Aitz Gurrutxaga lankidea eta xietasunak eskatuko dizkiogu hemendikan Aitz, esan dezakegu hau Aramaionen argindar sistema propioari eskerri izan zela, ezta? Hala da bai, Aramaioko herrian tokiko enpresa bat arduratzen da energia sortu eta banatzeaz. Enpresa hori udaletxearena da, eta horrela, Aramaioko herria ez dago argindar enpresa baten menpe. Segituan berri gehiago Aramaio bertatik. Tira, eskerrik asko Aitz, segituan joko dugu berriro zuregana, eta segidan zinema txikiei ere begiratuko diogu saioaren bigarren atalean. Imanol Gurrutxaga izango dugu gure artean, berarekin zuzeneko ez, online konexio bat burutuko dugu, eta zinemagile txikien edo zine mundu txikiaren dimentsio txikiko ekoizpenen egunerokotasuna ezagutzeko aukera izango dugu berarekin. Egunerokotasuneko bizipenak eta txikiak izatea suposatzen duen zailtasunak izango ditugu izpide. Oroitzen dut bidearen hasiera, nirearen jatorri iluna. Iruran ere izango gara. Gipuzkoako trinketen herri bakarra da Irura, eta bertakoak dira Hego Euskal Herrian gaur egun sarean jokatzen diharduten ia bakarrenetarikoak. Orain gutxi gainera, mundialean edo munduko euskal pilotaren txapelketan izan berriak dira, euskal selekzioa ordezkatuz, eta haiekin, eta bai jokalariekin eta baita saregileekin ere, sarearen egungo osasunaz eta beren bizipenez ezagutzeko aukera izango dugu, June Iraola lankideak ekarri dugun erreportaje bati eskerra. Elkarrizketa tartean, Intzartetxe izango dugu gurekin, artisaua da bera eta komertzio txikien munduan murgildurik dabil. Berak bere autosufizentziaz ekoizten ditu belarritakoak eta saltzeaz, edo salmentaz ere, bere harturatzen da. Hau da gaurko dakarkizu egun menua, gustoko baduzue ez zaiteztela oso urrutira joan. Berala gatoz. Oharso aldera goaz zuzenean. Bertati baita torkigu eguneko lehen izpidea. Aurrez aipatu dizuegu sarrerakoan euskoa albiste zela edo euskoa izpide izan dela azken aste eta hilabeteetan, batik bat iparraldean eman zaio erabilera honi, eta gertuko edo tokiko komertzioa, tokiko kontsumoa sustatzea izan dira honen helburu nagusiak. Oharso aldean ere ordea hasi da bazterrak nahasten,
eta bai Oiartzun, Pasaia, Lezo eta Errenteriak osatzen duten eskualdekoak ere jarri zaizkio begira gaiari. Gaur gaurkoz ezin esan daiteke iparraldetik hegoalderako muga pasako ez duenik. 2013tik gaur arte hasi den moneta da euskoa. Europako tokiko moneta garatuena bilakatuz. Oraingoz, Ipar Euskal Herrian du bizilekoa, baina bere mugak zabaltzeko proiektua martxan da dagoeneko. 4,5 milioi eusko daude zirkulazioan, eta 4.200 partikularrek eta 1.400 profesionalek dute eusko kontua. Helburua garbia da, lekuko ekonomia eta merkataritza sustatzea, jasotako dirua Euskal Herrian bertan gelditzeko asmotan. Ipar Euskal Herria txikia gelditu da euskorantzat, ez bai dauka hazkunderako aukerarik. Horregatik, hurrengo pausoa mugak handitzea da. 2 tokietan garatuko da proiektua. Baztango landagunetan eta hemen, Oarsoaldean, Orereta, Oiartzun, Lezo eta Pasaia elkartzen dituen eskualdean. Udaletxek diru laguntza inbertitu dute proiektu aurrera eramateko. Naiz eta goraberak eduki, positibo argirtzen dira. 2026ko iraian, Eusko martxan ibiliko dela uste dute. Bai, nik uste erabiliko nukela. Bai, baliagarria da. Bai, erabiliko nuke. Eusko erabiltzea ez da bakarrik tokiko ekonomia sustatzea. Balore batzuekin bat egitea ere bada. Nik uste idea hona da, gaina bi ume txikitut eta behaiek ere hemengo ekonomia sustatzeko, euskaraz erabiltzeko, nahi ikuston idea hona irudituko zitzaidan, kargo bazuten bai. Euskaren sorreran balore batzuk definitu ziren, eta moneta honen erabilerarako balore hauekin bat egin behar du norbanako edo enpresek. Balore hauek euskara, berdintasuna eta inguru giroa dira, besteak beste. Beraz, euskoarekin erostea, baloreekin bat egitea da, eta erosten duzun merkatuak bat egiten duela jakitea. Tinderra ere albiste da, baina ez gara ohiko ligatzeko aplikazioaz ari. Hain zuzen ere Euskal Herriaren inizialak Ezkilarriz daramatzan egitasmoaz ari gara. Egitasmoaren helburuak Euskal Gaztediaren artean kontzientzia euskalduna areagotu eta lurralde ezberdinetako, hau da Euskal Herri luze eta zabaleko lurralde ezberdinetako gazte asanblada edo eragileen artean saretzeak ematea da. Asteburu honetan izango du bere ibilbidearen hasiera eta urtarrilaren amaierar arte luzatuko den ekimenean 30 izango dira guztira parte hartuko duten asanblada edo taldeak. Irudiotan ikus dezakezue, asteburu honetan bertan 2 elkartruke edo 2 topaketa burutuko dituztela, bat Artiagako gazte asanbladak eta Berriozar eta Piztu Lezo asanbladak, eta bestea Iruña herrian Mendillorriko eta Arrosadiako gazte asanbladek, Hirurako gazte asanbladarekin egingo dute topo. Esandakoa, asteburu honetan hasi eta urtarrilaren amaierar arte luzatuko den ekimenaz ari gara eta 30 izango dira guztira bertan parte hartuko duten asanbladak. Sarrerakoan aipatu dizuegu Aramaiora ere joko genuela, bertan, apirilaren 28ko itzalaldi hartan, besteok kaos egoera batean murgildu ginen hartan, 20 minutuz besterik ez baitzuten itzalaldiaren nabaritu, itzalaldiaren eragina nabaritu. Bertan du Gaitz Gurrutxaga eta zuzenean berangana joko dugu jakiteko aitz zein diren honen arrazoiak, zergatik zen 20 minutu baino gehiago luzatu. Arrazoi nagusia hemen Aramaion duten sistema elektriko propioa da. 2022az geroztik, herria ez baitago enpresa energetiko handien menpe. Izan ere, Aramaioko argindar banatzailea da bertako hornidura bermatzeaz arduratzen dena. Hala, herrian sortzen den energia udalaren linea elektrikoen bitartez banatzen da bertako etxeetara. Minutu batzuetako kontua izaten da Aramaion argindarretena gertatzen denean sorgailua martxan jartzea. Sorgailu honek gasolio bidez funtzionatzen du, eta argindarra hainbat egunez edo astez hornitzeko gai da. Normalean, telematikoki aktibatzen dute, eta 3 minutu inguru behar izaten ditu guztiz aktibatzeko. Otsailaren 25ean izan zen itzalaldian, interneterako konexiorik ez zegoenez, ezin izan zuten telematikoki piztu sorgailua, eta beraz, langileak bertaratzeko behar izan zituen 20 minutu bakarrik egon zen herria itzalita. Aramaioteko Urrutira joan gabe, Aretxa honetan bertan, aipatu dizugu Wezinemak asteotan itxi dituela 2026ko ediziorako lanak aurkezteko epeak. Fin laburren jaialdi honek, urtarriaren 21etik 23rako tartea hartuko du Aretxa honetan bertan, eta aipatu dizugu aurtengo berrikuntzetako bat ideienea aretoaren erabilera izango dela. Bertan dugu Olaia Castro, zuzeneko konexio bat egingo dugu berarekin. Olaia, nor duzu ondoan? Kaixo, egunon eneko entzuten hau duzu, Bai, primeran. Hementxe gaude Maialenekin, egunon Maialen. Egunon. Maialen bertako irakaslea da, eta galdera batzuk botako dizkiogu.
tira, zer moduzu, aurtengo antolaketa, eta? Ba oso ondo, egia esan aurten 17 ikasleko lantaldea daukagu eta oso ilusionatuta, motivatuta dabiltz lanean eta fin dabiltz bai, oraingoz oso ondo. Bale, ba. Eta tira, zenbat lan aurkeztu dira aurten? Ba aurten, iganden itxizan ja lanak bidaltzeko epea eta 74 lan jaso ditugu. Eta oraindik aztertzen gabiltza, ze lan kopuru handia, baina oso pozik gaude aurtengo mailarekin eta kalitate honeko lanak ditugula uste dut bai. Ez da gutxi, ez dira gutxi. Bale, eta azkeneko galdera bat botako izut bai. Tira, hau aurrea dijo, tabar, baina, Eneko? Eneko? Bai. Zu galderei baldaukezu galdereik? Bai, pinganiotik esaten ziaten orain, jakine genukeela, ideienean zaudete, badakigu aretxabaletan, badela orain arte erabilizan den beste areto bat ere, eta zein izango den bi aretoen arteko, zertan bereiziko diren bi aretoak edo zertarako erabiliko den areto bakoitza. Bale, ba, galdetzen jate pinganiotik, ea zein izango den pixkat, jake aurten espazio berri hau ideien espazioa habilitatu den, pixkat bien arteko aldea edo zein izango den. Ba, orain arte web zinema beti gertatu izan da arkupe aretoan, ez? Hemen ez geneukalako horrelako ekitaldi bat hartzeko bainako areto duinik, fundamentuzkoik, ezta? Eta ikusten duzue, areto bikaina daukagu aurten estrenatzeko, eta aurten pentsatu duguna da, zinema mantentzea, arkupe proiekzioak eta sari banaketa eta dena horri izango da, baina masterclassak eta solasaldiak ona ekarriko ditugu, ez? Pixkat ikaslei gerturatzeko ere gure eskaintza formatiboa. Bale, ba, hoixe da guztian ere partez. Gure partez ere, eskerrik asko laia informazio batik. Zuei. Tira, eta segidan, Webzineman parte hartzea, zer den badakien baten gana joko dugu edo badakien bat ekarriko dugu platora. Platora zuzenean ez, pantaiaren bestaldean baitaukagu Imanol Gurrutxaga, ekoizpen txikietako zinemagilea. Imanol? Kaixo, egunon. Bale, ongin zuten da, ezta? Bai. Bale, bikain, zer baino lehen, ekoizpen txikiez ari gara, dimentsio txikiko ekoizpenak ditugu izpide, zer da ekoizpen txiki bat, da, zertaz ari gara, zer egiten dugu referentzia dimentsio txikiko ekoizpen batez ari garenean? Nik uste nabarmenena aurrekontua izango dela. Ze azken baten, mota ezberdinetako produkzio txikitan baita mota ezberdinetako produkzioak nik uste daudela. Eta horren barrun baita nik uste maila ezberdin horietan ezberdintasun nagusina izaten dela aurrekontua. Aurrekontu gero ez da gehioki, gero ez da baliabide gehioki alditugulako proiektuak aurrea emateko. Ez da egiten zutia zuen? Nik dauzkat arazoak entzuteko uste dut zuzenean entzuten dela, baina uste dut aurrekontua zari zinela, ez da aurrekontua izaten dela zuen zailtasun nagusia. Bai, eta azken baten aurrekontuak eramaten zaitu lantaldea handiko bat ukitzea, baliabide gehiago ukitzea, eta nik uste hori dela azken baten eskalonatzen juten dena azkenen pelikula bat bihurtu arte. Baina, nik uste, batez aurrekontua dela ezberdintasun handiena. Ikusentzule askok galde egingo du ea ekoizpen txiki bat, iraupen labur bateko ekoizpen bat izan litekeen, edo ea gauza beraz ari garen, edo bi gauza desberdinetaz ari garen, zein dira bien arteko desberdintasunak? Ze badira ekoizpen txikiko lanak epe luzekoak eta kontrakoare gertatzen da, ezta? Bai, nik uste denboraz aparte baita jarraituta aurrekontuan gaiakin, azken baten badaude 150.000 euroko laburmetraiak eta badaude 30.000 euro balio duten pelikulak. Azkenen, nik uste gauza batek ez duela bestea baldintzatzen eta azkenen dala amaierako emaitzak behar duen horren araberako kontu bat. Iraupenak bai dauka zer ikusia, baina nik uste film labur bateko grabaketa baten eta pelikula bateko grabaketa baten topatu itzazkezula nahiko baldintza antzekoak eta nahiko pertsona kantitate antzekoak. Beraz, ekoizpen txikiak batez ere baliabide finantzero eta baliabide materialen urritasun bati lotuago daude iraupenari dagokion iraupenari baino, ezta iraupen labur bati baino. Bai, nire ustez behintzat bai. Gero baita hori,
bi ezberdintasun horiek bereizten dira, alde batetik daola film laburran maila hori, eta bestalde daola film luzen, o luzemetraien maila hori, baino izenaz aparte nik uste magnitude aldetik eta handia edo txikia dan jakiteko nik uste batez aurrekontuak agintzen dula hor. Bueno, ikusten ari gara irudietan, zenbait irudi, zure ekoizpenekin lotura badutenak, baina zer baino lehen, azaldu guzu pixka, nondik datorkezu zinemarako zaletasuna, noiz hasi zinen eta zer dela eta zinema munduan, eta batez ere ekoizpen txikiko zineman. Egia da, ni hasiera batetik zuzendari bezala edo zinemagintza munduan, zinema munduan hasi nintzen lanen, nik uste pertsona gehiena bezala pelikulak ikustetik edo zinen pelikula bat ikusi ondoren etortzaizu gogo berezi bat, edo pelikula horren parte izateko edo pelikula bat iteko. Batzutan ez dakizu oso garbi zein dan bi gauza horien ezberdintasune. Eta batzuk jotzen dute azkenen pelikulak ikustea eta beste batzuk erabakitzen dute pelikulak itea. Eta azken baten baitan ikustet film laburrak sortzean edo idaztean edo itean helburutako bat baita badala ikastea eta pixkat industria mundu honetan hankasartzea. Hankasartu edo pixkanaka barrura sartzea. Eta hori, jendea ezagutu eta ondoren urte batzutara edo denbora batea film luze bat grabatzeko helburu bat eukitza gintzat. Beraz, nagusik esan genezake ekoizpen edo dimentsio txikiko ekoizpenak izan daitezkeela nolabait handietara bidean pasa beharreko urrats batzuk? Bai, badaude pertsona batzuk, badaude zuzendari batzuk film laburretara bakarrik hori dala beraien helburua eta film laburra bakarrik egiten dituztenak. Badaude baita batzuk behin pelikulakin ondoren erabakitzen dutela film laburreta bultatu nahi dutela, ze badauka beste xarma bat eta badauka beste kontroletatik ataratzea izun hori ez eukitzean abantaietako bat, ze film labur bat grabatzen dezunen normalen aste bete irauten du grabaketak edo 2 aste gehienez, eta pelikula bat egia bai eskatzen dizun hilabete bat egotea minimamente. Orduan, nik uste film laburreta bueltatze hori baita badatorrela lotuta exigentziakin, grabaketa egunekin eta hori, pixkat aipatzen duzun bezala magnitude horrekin. Ze azken baten aurrekontu gehiagoki, gero ez da aurrekontu gehiagoki, gero ez da responsabilidade gehiagozkezu, gero ez da gauza pertsona gehiagozkezu atzean lan egiten eta hori baita kudatu behar da. Bai, eta konpromisoak ez, askotan bestelako alorre edo disiplina batzuetan gertatzen den bezala, zenbait ekoizpena bera zenbait eta txikiagoa izan, orduan eta propioagoa izango da artistikoki emaitza bera ere, ez da? Bai, eta azkenen baita, nik uste batez ere daula lotuta proiektu motakin edo proiektuak eskatzen dunakin. Azken baten igual dokumental bat grabatu dezakezu 1.000 eurokin, 2 milioi eurokin edo 10 eurokin, baina nik uste azkenen dala importantena behidatzea eta produkzio zuzendari batek inbarko luke lehenengo gauza izaten da gidoi erakurtzen duzu momentun erabakitzea zer dan importantena proiektu honetan. Eta kamera importantea baldin bada, diru bat lortze duzu kamera horretarako. Baldin bada importantea lokalizazio zehatz bat lortzea, hor sartze duzu diru guztia. Eta ikusten baldin badezu proiektu hori aldalain oso diru gutxikin, ingarriago inalko litzeke eta proiektua martxan jartzea baita errezago izango zen. Euskal Herrian gaur egun zertan da ekoizpen txikien egoera? Uste duzu osasuntsuagoela, ala eman beharko litzateke aldaketaren bat osasuntsuago egon dadin? Nik uste orokorren, eta igual hemen bai zehaztuko dut produkzio txikia baino film labur txikiak izatea, ze aipatuten bezala berez magnitudeak bi alorretan edo bi film motetan egoten dira, baino orokorren film laburretan estatu mailan, mundu mailan film laburrak oso errezak dira iteko eta errekurso ezberdinak, maila ezberdinak dauzkezu film labur bat aurrera atatzeko, esan bezala 5 eurokin edo 20.000 eurokin indezakezu film labur bat. Orduan film laburrak hilen die eta Euskal Herri mailan badao babes bat hori ondoren distribuitzeko eta iruditzen zait badaola film laburren edo produkzio txikin erabilera nahiko handi bat. Gero luzemetraiak beste kontua da. Aurten esango nuke aurtengo zinemaldin izan da excepzio nahiko nabarmena produkzio euskaldun asko egon dielako. Baina normalen urteko 2 pelikula euskaldun
ateratzen die, ze gauza bada pelikula grabatzea eta gero baita distributzea, hori baita beste tema bada baina. Bueno, denbora agortzen ari zaigu, baina nege nuke jakin, ea, bueno, orain arte badakigu okerrez dauden 4 film labur ekoitzi dituzula, baduzu zerbait eskuartean? Bada 5. aurrerapenik edo aurreratu ezakedu zerbait? Bai, aurten bertan grabatu dut Ana izeneko film labur bat, guain bukatzeko saiakeraketan gabiltzan abintzet. Eta azkenen urte osoko lan bat izan da, ze film laburra forma nahiko erreza izango da, baino nahiko komplikazio eduki ditugu produkzioa martxa jartzeko eta horrek inplikatzen zituen gauzaren hiltzeko. Orduan, bueno, goaingoz bintzat gustua gabiltza emaitzakin eta urren urte hasierarako zerbait erakutsi dezakegu. Manuel Gurrutxaga, plazer bat, eskerrik asko gure diari erantzuteagatik eta zorte hon, hemendik aurrera. Eskerrik asko da zu diru, bai. Iragarki paso eman behar diegu, baina ez oso urrutira joan, berala izango baikituztu bultan. Askotan zaila egiten da ainazkardoan mundu hau jarraitzea, are gehiago gaztea izanik. Gerora begiran, astero elkarrizketa, joera eta kezka berriak ekarriko ditugu, datorrena hobeto ulertzeko. Asteazkenero izango gaituzue ordu bat aterdietan. Gogoratu, etorkizuna ez da etortzen, eraiki egiten da. Azaroaren 19an Gerora begira. Sofia, ez dakit ondo ateako den. Lasai, bai. Pilpikian dena guztien guztoko da. Venga, guazen. Horregatik pilpilean saioa, azaroaren 19an, arratsaldeko 5etan, zuzenean gaztendako bideratutako elkarrizketa, erreportaje eta bestelako gaiak jorratuko dituen saioa. YouTubeen, zuzenean. Ez galdu! Duela 50 urte hil zen Francisco Franco, baina haren itzalak oraindik gure gizartearen hainbat ertzetan antzeman daitezke. Zer gertatu da garaiko oroitzapen haiekin? Gaurkotasuna ulertu zein gizartea aztertu nahi baduzu, errealitatearen atzean dagoena kontatuko duzu. Mugagaben gaurko gizartearen erronkak jorratuko ditugu. Politikatik kulturara eta historiatik etorkizunera. Gonbidatu bereziak, ikuspegi gazteak eta gaur egungo gaiak zure hizkuntzan. Ostegunero goizeko 10:00 hemen zure telebistan. Imanolekin egon gara, eta segidan platora datorkegun kolaboratzailea ere, bada inoiz Imanolekin lan egindakoa. Gaurkoan ordea, Hiruran izan da bera, eta xareari buruzko erreportai bat grabatu dugu, beraz gehiago luzatu gabe, June Iraola. Kaixo, egunon, neneko. Bueno, badakigu eskuartean ikusentzunezko materiala bakarkezula, baina ikusten dut, literalki eskuartean bestelako materialik ere bakarkezula. Ba, dakizu zer den, esateko gai izango altzin. Etxeko lanak egin den ator, gidoian irakurri dut, baina hori izango da zuk azaltzen behar ikusentzulei ni baino to jakingo zeta. Bueno, esan dizuen bezala Enekok Hiruran izan gara gaurkoan, eta gaur eskuartean daukana xarea da. Xarea, egurrez egiten duten erraketa moduko bada, eta soken bidez pelotak hemen errebotea egiteko erabiltzen da. Bakizu orain dela zenbat urte hasi ziren Hiruran joku honi leku ematen? Izango dira bati batzuk, ez dauka berri oso moderno itxurarik. Ez. Orain dela 100 urte eman zitzaion guzti honi lekua, eta azpian edo lurrazpian ia inguratua zegoen joko honi ikusgarritasuna ematen hasi zitzaien. Badira urteak, Badira urteak, eta badira pilota modalitateak ere 11 dira guztira, 11 bere esan nahi metaforikotik haratago. Horietatik 4 zuzenekoak dira, horiek gaur egun gutxienatuak direnak dira. Xarearen kasuan,
zeharkako modalitatea zer gara, alegia frontoi baten, hau da, pareta baten bidez jokatzen den modalitateaz, eta esan dezako zuzenekoak direla modalitate datuenak ere, baina ez da xarearen kasua, ez da? Ez da bat ere. Esan dut orain dela 100 urte hasi zirela Hiruran honi lekua ematen, baina gaur egun ere badira gaztetxoak joku honetan ibiltzen direnak, bertan dute trinketea, ez dakit, noiz beti izan altzara Hiruran trinkete horretan jolasten. Bueno, ni aurrekoan izan nintzen eta bertan eukin nuen plazerra hango bai xaregile eta bai jokalariarekin egoteko. Beraiek gazteak dira oraindikan, baina badute nahiko gogo honetan jarraitzeko. Dakizen bezala, astero izango naizue hemen zuekin eta datorren astean ere bertan izango gara. Ikusi ezazue bertan daukaguna. Kontraesanez beteak gaudela esan ohi da. Eta hain gureak sentitzen ditugun euskal identitatearen hainbat zutabe ez dira atzera gelditzen. Inor gutxi bizitu ditu simbolismoarekin eta folklorearekin erlazionatzen ditugun jarduerak identitateari lotutako adierazpen modura. Medioetara gehien iritsi den esparrua kirolana izan da noski. Ezbairik gabe, gizonezkoen euskal pilotako eskuzko modalitatea izan da pantailaren bidez etxe askotara sartu dena. Non gelditu dira ordea aspaldiko joko eta kirolak? Gaur egun Hiruran ez gara jende asko gatzen xaren ibiltzeanak. Jende asko desapuntatzen jundalako, jende asko interesa galdu izan dulako. Eta kluben bertan gure adineko 5 gehatzera, gure kategoriko 5 gehatzera. Eta egia txikik gehiago daudela, baina ez du ematen etorkizuna handia aukiko honik Hiruran bertan xareak. Ni urkoasoa naiz eta Hirurako xaregile naiz. Referentea xare egiteko izango zen nire aitona, gehien bat. Bea hasi zulako famili tradizioa hola esateagatik eta nire aita. Prozesua nahiko artesanala, ez zait iruditzen teknologia aldetik antzeoze sartuko niko. Segure emitatu gara makinak moldek eta ajustatzeko, harikin pasu diferente batzuk iteko, olako zeoze igual dimenatuko, baina prozesua nahiko artesanala iruditzea eta nik uste beren kantoa dakala. Euskal pilota bihotz izan dituzten herriak albo batera utzi dira, eta hiri handietara eraman da ikusgarritasuna. Hiri handietan gertatzen dira gertaera handiak. Aldiz, aberasgarriagoak diren kirol honen aldaerak herri txikietan dute lekukoa. Hirura dugu gaur geltoki. Orain dela 100 urte, ahaztua zegoen kirolari bizia eman zion herria. Hego Euskal Herrian trinkenteak ez du leku handia, baina Hirura bezalako arnasguneek lekua ematen diote xareari. Xarea itzet kirol bat, herriakiko herriai nortasun asko ematen eta jendeak eta eskertzeula hoi bizirautea. Nik hau egiten jarretzeko intentzioa dakat eta oso garrantzira izan eta reportaje hauek honek bisibila asko ematen guk edo nahi. Nik gaur egungo generazioa esango nieke xaren apuntatzeko. Kirol paregabe dalako, talden jokatzen ikasteko. Eta hoi nik uste gaur egungo kiroletan ez dela asko ikusten. Eta baita kirol oso bizia eta dinamikoa dalako. Horrek asko entreten itzaulako. Koloretsua eta anitza omen da gure euskal identitatea. Hala ere, badirudi bizpahiru kolore nahikoa zaizkigula gure etorkizuna margotzen jarritzeko. Hiruran, xareak duen indarra
Diziplina ezberdinen arteko saritzearen lekukoa da. Herri baten biziraupenaren simboloa. Gure etorkizuna koloretsuagoa izatea nahi badugu, eredugarria izango zaigun kolore paleta. Ikusi dugu, sare kirolean, sare modalitatean artisautzaren garrantzia zein den, eta zer diren gauzak, gaur ondoan duguna, orain honetan ondoan duguna ere, artisaua da bera, Intzartetxe, egun hon. Egun hon. Intzartetxe, ez dakinarentzat, Intzartetxe artisaua da, belartakoak ekoizten ditu, bere autosufizentziaz bai ekoitzita bai saldu ere, okerrezpanago. Zertan datza zure proiektuak? Nik nagusiki belarretako ite ditut. Alde batetik ite ditut fimoarekin edo dela plastilina moduko alabean sartzen zula eta gogortzen dena belarretakok. Eta hauek, hasi nintzen pixkat honekin, eta gero ja pasana ez aurten etxe kolorekin pixkat esperimentatzea, horretako erailtzet errezina. Orduan hartzitut etxe kolorek, lehortze ditut eta moldetan jartze ditut, edo gero errezinakin bere forma mantentzen dut, edo gero bestela kolorekin haste ditut. Nola zizinen mundu honetan, zerrek bultzatu zintuen honekin hastera? Txikitatik beti izte bat amakin juten nintzen, izte bat osaban bordara eta otegian hor eskulanak eta iten. Eta beti txikitan oten nintzen edo marrazkik iten, edo tela batzuk josten, edo zeo zerriten. Eta batxillergon edo beti jazten un beltz ez tola, eta zen nintzen pixkan ere identitatea aurkitzen belarretakoekin. Arropakin ez nintzen hausartzen, pero belarretakoekin hausartu nintzen koloreak eta erabiltzea. Eta orduan, konfinamenduan, aspertutan egonez, zen nintzen pixkat etxeko materialak ikusten taula, pixkat experimentatzen, eta orduan hasi nintzen belarretakoak sortzen. Eta, hasi nintzen sortzen, eta maksan zean, jazta, ez nintu gain beste euki, eta orduan esan, zeiteten guzti honekin ze sortu nahi dut. Orduan, lagunekin eta komentatu nuen, eta gustatu zitzaizkien, eta esan, lotxa matei eta krestomeldurra matei, baina Instagram ere egoko ditut, edo nun baita, norbaitu gustatzen zaizkion, eta pixkat hortikan sortu zen. Beraz, esan dezakegu nolabait, zure barrua asebetetzeko, azkenean kanpora atera duzun zerbait izan dela, ez? Nolabait, barrutik kanpora atera den fazeta bat edo aurpegi bat? Bai, ez da daiteke, bai. Nolakoa da zuretzat, zure kasuan belarretako bat sortzearen prozesua? Nondik atera abiatzen zara edo zein dira zure inspirazio iturriak? Pixka egunan arabera, erabiltzeit pixka desestresatzeko ez dela. Orduan badiez, erabiltzen baitu, hauek sortzeko buztinakin edo itituanak edo plastilinakin, pixkat azten ez, pixkat koloreak nahazten, estampatu desberdinak sortzen, eta ze sortzen den hortikan, eta gero molde desberdinekin probatzen, eta gero lorekin egetituana pixka da etxe koloreak hartu, lehortu, eta gero egun horretan nagon bezala, sartzen ez moldetan jartzen, experimentatzen, eta pixkatola. Beraz, gutxi gorara, umen jolas batetik abiatzen den zerbait izan diteke, ez? Umeak bezala plastilinatik abiatzen den zerbait, gero bilakatzen dena heldutasun puntu oso heldu bat behar duen salerosketa puntu batera. Bai, azkenen da netzako jolas bezala ordu, bai. Nola eman zenuen zure burua ezagutara? Edo, aipatu duzu, Instagram ja behin lagune gultzatu zintuztela Instagram bidez pixka bat zure produktua, zure eskaintza zabaltzera, baina hori nola izan da behin ja zure ondasuna eskuartan izan eta bai hau ja jendeari eskaintzea noa prozesu hori? Egia esan, asean kriston lotxatuan egon ze, ni oso lotxatia naiz, orduan jendeak ikustea zer egiten duten eta guztioi ematen zen kriston lotxa eta kriston meldurra, erzi pentsatuko duten, ezakit. Baina lagunek esan zidaten, politak ziala, aprobetxatzeko ezakitze, eta orduan hasi nintzen pixkat Instagram bidez igotzen, baina hori hasieran jarretzen zaten lagunek, nire familiak eta gauza gutxi. Orduan hasi ziren, gerozta sortzaile gehiago bat nahi jarraitzen, igual lagun batek esaten zion beste lagun bati, eta orduan pixka zabaltzen taula. Eta gero, ere egin web horria gauzak hobeto ikusteko taula, batxillergoan egin olako ikasen web horri bat egiten, eta orduan zen aprobetxatuko eta hau, eta egin web horria. Eta gero asko saltxatu etela, eta egon etzela azoka desberdintazen formatzen taula, eta orduan apuntatzen naiz, eta erzortea dago, norbaitek hartzean, norbaitek gustatzen zaion, eta pixkat hortikan. Azokak aipatu dituzu, Euskal Herrian badira, herri batzuetan artisau azokak, eta oraindik ere feria batzuetan eta egiten dira, edo badaude nagusiagoak diren abiltzaintza, edo nekazaritza postu ez haratago, artisauen antzeko
produktuen azokak, nola ikusten duzu gaur egun Euskal Herrian, eta horar zure ingurunean zein da artisau azoken osasuna? Jo, nik ikuste ditut, esan pila bat egiteiala, eta jende sortzaile pila dagoela eta badutela indarra, ez? Osea, ni egona ez batzutan, eta ikustezu jendea, eta askotan jende oso desberdina, eta ez dela errepikatzen, eta ezakit, jende ere pres dagoela zuri aukera mateko, ni oso txikia naiz, eta jende pila dago pres, pues naiz eta txikia izan etorri, eta probatu, eta ezakit. Epatu dugu, autogestioaren bidez, ateratzen duzula zure jarduna aurrera, materiala, zuk nola lortzen duzu? Zure bideak, turriak? Saiatzen ez, alden lokalena egiten, loreak justo etxekoak dira, orduan, hoi bai. Baina bai, esaterako zilarra eta hola bermatzeko kalitate honezkoa dela, saiatzen ez etxe ondoko denetara juten eta hori pixkatola. Ikusten dugu lorek presentzia handia dutela zure ekoizpenetan, ez da? Bai. Ze badu arrazoirik, badu zerbait oso pertsonala da, ala bada kontzientzia puntu bat baduen zerbait? Batez ere, nire amonak beti loretxoa bestia kontatzen zean ipuin bezala txikitan, eta orduan bera hil zenen pixkat lorek nezako suposatu zuten aldaketa asko eta berarekiko lotura bat ez dela, eta orduan asko gustatzen zizkiala loreak, azkenean kriston kolore pilazkat ez dakiz eta kriston aleitasuna mateute, eta orduan da pixkat ere modu bat amona omentzeko edo zagitu. Bai, amona omentza epatzen batetik, eta bestetik bada oso abaniko zabala. Irekitzen dizun zera bat ere bai, ez da, berme bat edo zigilu bat. Oso, ez dakit, loreak azkenean, lorea esan eta bakoitzari ziuraski gauza bat torko zaio burura, baliagarri izango da hori, pendatzen dut zure ekoizpeni daukienean. Bai. Oso aukera ematen du denetatik iteko esan. Abaniko oso zabal batean aritzeko. Oso ondo, autogestioari pixkat jarraiki, salmentarena nola dara mazu? Alegia, erreza egiten zaizu behin norbaitek eskaintza bat onartzen duena, eskari bat daukazunean hori burutzea, hori bere eskuetan ipintzea, produktua behin bere eskuetan ipintzea? Bai, azkenen, normalen lagunak eta izaten dian, gertukoak edo behintzat Donostiarra izan da, Donosti ingurukoak edo, bada errexagoa eskura matea edo materiala, baina egia da, esateako eskari bat iristen bazait, ez ezagun batena edo zaila dela, azkenean bidalketa gastu batzu daudelako hor, edo hori baina egia esan ez nezain beste jendera iristen orduan, ez aiterez berezik ez zaila iten. Autogestioarena autu bat da, hau da, zuk ala erabakitako zerbait da, ala beharrez zure bideo, zure jardun hau bestera batera burutzerik ez duzulako egiten duzun, ala beharrez egiten duzun aukera bat, edo beste aukerarik ez duzulako? Pixkat, azkenen, nezako hau ez da ezer, hola profesionala ez, serioa ez ezer, nik pixkat, zeuzerritetena entretenitzeko ez. Orduan bazkenen, bada autogestioa de, orain daka denbora librea, zer ingo dut, egingo ditut belarretako, gustatzen zaizkialako belarretako kitea ez, orduan, bai da autogestio autopropioagatik. Eta uste duzu autogestioaren aldeko autuak behar duela, hori hartzun handiagoa behar duela areagotzea, alegia gaur egun, gero eta enpresa handiagoen eta gero eta multinazionalekiko konpromezu handiagoa den garai honetan, uste duzu autogestioaren autua badela aldarrikatu beharreko zerbait, ala besterik gabe uste duzu batzuen kasuan ala beharrez ematen duzuenez ez dukela bestelako jartzen behar. Nik uste bai dela garrantzua, laguntzaren bat edo noiz benka eskertuko litzateke ez, autogestioa, baina igual talde txikitan edo, hobeto azkenen denbora pila hartzeu, ez da bakarrikan belarretako itea da, materiala lortzea, gero saltzea, edukia sortzea, azkenen dira gauza pila bat, eta denbora pila bat, orduan, bai, eskertuko litzake dela autogestioa, baina bai, eta laguntza finantzarioak izatea, azken finean nahi eta nahi ez, kompetentzia multinazionalak egiten dutelako. Zer esanik ez, Donostiatik zatoz, okerrazpanago, Donostia bat, bada hiriburu izaela bat badaukan hiri bat, zer esanik ez turistikoki daukan etorrerarekin, urteroko turismo tasa oso handia da Donostian, eta horrek ere azkenean bertan multinazionalen egoitzak handitzera darama hiria bera eta multinazionaleko apustu handiagoa izatera, kontsumo txikiak kontsumo txikin kaltetan, noski. Bai. Nola bizi Donostiar batek? Azkeneen Donostin,
nik argi dakat ez dutela espaziorik eukiko nire produktuak eukitzeko edo, azkenen Donostia oso hiri turistikoa, turismoak jangaitu, eta eskezakago espaziorik, orduan, bueno. Azkenen aserra sortzen du, ez? Eta, Donostiarra gea, gaina Donostien ikusten dituzu jendeak kreston proiektu politekin dagoela, ez daukatela leku bat egoteko, orduan, bueno. Antxauko zure momentua, zer egin behar du zure belartakoak erosin nahi duenak, edo nora jo behar du zure belartakoak? Nagusiki Instagramera, hortikan funtzionatzen dut, eta nire Instagrama azpibarra, aizeak azpibarra, eta hortikan igazte zuten mezu pribatu bat, edo zen galdera, edo zen zalantza, jaleko izkizuen nahi duzuen argazki guztik belarretako nakondo ikusteko, eta hoi. Baintza Artetxe, eskerrik asko, gura entzategatik. Zuei. Eta zuei ikusentzule hoi, eskerrik asko, pantailaren bestaldean izan zareten hoi. Eta besterik gabe, goratu ziaboga hartu, dimentsio handiko ekoizpen eta eredu ez gain badira alternatibak, eta horietako bat hurrengo astean bertan itzuliko den gure saioa izango da. Eskerrik asko beste horrezatatik eta ondo bizi.